Kaixo nere super txiki maitea, zer moduz gaude gaur urtarriak 11 egun zoragarri daramatzago elkarrekin. Ia, guazen ikustea zertan hobe dezakegu. Hemen, egiten dudan hutsetatik ikasten dut eta bertsio hobeago batetan bihurtzen naiz. Zer esan nahi du honek? Akatsak egitea pekatu bat da? Ez, denak egiten ditugu eta egingo ditugu. Zein da horren jarrera, zein da emaitza hoberen ekarriko izkigun jarrera. Ikastea akatsoietatik hurrengoan hobeto egiteko, beraz hartu hasteko pista bezala. Akatsak onak dira, laguntzen baitigute gure bertsiorik onena eraikitzen beraz. Ekin eta akatsak daudenean badakizu zer egin, ikusi eta hobetu.